Bueno, hori... Zure nena daitz. Bai. Nio esan bueno, irakaslea naiz, eta ikate ardura duna, ikungo eskola batean. Eta gure eskola, bueno, Moodle erabiltzen dugu batez ere kursotan. Eta pixkat, esplikatzen ator, H5P zer den, ezkuntzako publikoko Moodlean jarri digute plugin bada, Moodlekoa. Eta nahiko berria da, urten jarri dute, orduan, ez dut erakutsiko, kriston gauza hola espektakularri, baina bai ze aukerak emate ditu, pixka bat, zer egin daiteken H5P-rekin, eta honetako batez ere LH-en eta DH-en tresna interesgarri izan daiteke, ze oso bizuala. Orduan, askotan gure Moodleak daukaten arazoa izaten da ez, ba, pixka ditxusiako lista horiek, horako, bueno, saiatzen gara ez, politia jartzen eta irudiekin eta bat. Baina, bueno, H5P bai ematen dio beste puntu bat, eta nahiko horreixa da, aukera asko ditu, eta nahiko horreixa da, horra, bueno, pixkat, aurkezpentxo bat prestatu dut, eta gero, bueno, adibide batzuk ere handik eta hemendik hartu ditut, ze nik sortutako gutxi dauzkat, eta, bueno, baten bat sortu dut, baina baina hori erakutsiko dizuet. Ez da izango sortuta. Pixkat, aukerak ikusteko, eta gero, holako gauzekin gertatzen dena, hori, bakoitza txalseatu eta behar duena. Ba, adibidez hau da, H5P-rekin indago aurkezpena ere bai, ez? Modelen txertatu bat, duzenean, egin daiteke plugin bezala barruan dauka, edo bestela H5P-ko gorria sartu, bertan sortu, eta beti, ba, enbez kode hori erabiltzen. Bai. Bueno, askotan, Moodleen gainera, PowerPointak sartzen ditugunean, egin behar da deskargatu, ikusi, eta, bueno, honekin mintzat, bat dugu hor, pantalla kompletan ikusten da, eta azkenean dira, ba, hori, Hot Potatoes, Educa Play, Geniali, eta horako mila ditugu, eta H5P egiten du, ba, guzti hori pixka telkartu. Ze, ariketa mota pila bat ditu, eta aurkezpen mota desberdinak ere, bai, ez? Gauzak erakusteko batez ere. Orduan, bueno, ba, egile tresna da, eta gauzak aurkezteko ondo dago, baita ariketak prestatzeko eta baita igual ikasleek egin dezakete lana H5P eta gero lan horiek entregatu, ez? Moodle bitartez. Orduan. Ikusten dute, HTML bost eta JavaScripten dago ina, orduan bentaja handia da, ba, edo zen ordena baita, Firefoxekin, ez da Flash, ez da plugin kargatu, ez da gizert, zuzenean funtzionatzen du, ni probatu dudan toki guztietan, mobilean da edo zein tokitan, oso errex. Bai, edo zein motorrako dozea, ikustea. Bale, hori, lehen esan duana, plugin moduan, badago Moodleako, baina badago beste plataforma batzutako ere, bai, WordPress, Drupal eta LMS gehienetako. Eta gero, h5p.org gurria da, hor txartu sartu eta hor sortu daiteke, nahi dugun ere, bai. Bai. Edozein H5P-ko elementuk badu konpartitzeko link bat edo bai embed hori egiteko, baina baita deskargatu daiteke. Osea, lanak konpartitzeko eskolaren artean edo zerbait moldatzeko oso erreza da. Deskargatu egiten dut nere zean edo zuzenean H5P-en berriro kargatu eta editatu dezake. Bai, alde horretatik eduka play eta guzti horiek nahiko zurrunak ziren. Eta, bueno, hain pagatu behar da, gainera, eta bentaja hori badu. Vale. Ikusten duzu da hori da, ez? Azkenean partekatu eta berrera du. Kargatzen dugu edozein H5P eta moldatu dezakegu guk behar, gure beharretan. De hecho, normalean zerotik hasi beharrean, web horrean badira adibideak, eta askotan errexena hori da, ez? Adibide bat hartzea eta gero hori moldatu. Hori bai, oraindik euskeraz ez dago material asko. Bueno, espero dugu. Ba, nola erresa den partekatzeko eta berrera erabiltzeko, igual aukera ona izan daiteke. Vale. Hori, ez dena txertatu daiteke, editatu daiteke eta euskeraz dago, vale? Hau ere oso garrantzitsua. Guztiz euskeratu da. Euskagu Juan Gales eta euskeratu dute bai, parte dugu. Bai, hori da. Euskara taia, nire nintzen ibili, osea, que... dago dena euskeratua, bai sortzeko zati aiaia osorik, eta batez ere erabiltzaileak ikusten duna, dena euskeratua. Osea, alde horretatik oso ondo da.
eta ariketak kalifikatu daitezke. Hau da, Moodle-en integratzen dugunean ez da hor pegote bat. Notak ere bolkatzen zaizkigu gure kuadernora. Eta hori, bueno, badakizu ere, Moodle erabiltzen baduzu egintzen nota jartzeko, hori askotan izaten dela arazoa, eta zakize kalifikatu, baina ekarri behar dut beste programa batetik, eta orduan esku sartu behar dut, honek zuzenean sartzen dizu ja nota. Eta hori, ikasen aktivitatean monitorizatu sartu daiteke. Eta ikusten dute, bueno, hau zera, aurkezpen bada, baina badu bentaja bat azkenean ditu mota askotako ariketak edo eta aurkezpenetan eta beste elementu batzuetan txertatu daitezke horiek. Hau da, interaktiboak sortu ditzakegu eta ere emaitza horiek bolkatzen dira. Orduan, kasu honetan galdera bat sartzen dugu eta, bueno, azteteknologian oinarritzen da interaktibitatea. Esan dugu, HTML eta JavaScript botzen diogu eta bale, asumatu dut. Bale, edo beste bat, euskia deskargatu eta gire gara egitezke, bai. Ba, bila, ondotortu zait, ba, beti ere ezin dira berrera bilin, normalean bai, ba, lizentziaren arabera. Bai, eskatzen ditu, normalean denak berrera bilin egitezke, baina bai. Esan daiteke, ba, hau ezin nahi jorte berrera biltzea, eta, hau, lizentziaren arabera. Vale. Ja. Vale. Bueno, gusten duzu, ba, interaktibitatea, ez? Denbora guztian ematen digu feedbacka eta nahiko polita dela. Vale. bueno. Vale. A ver, hori baino polita bari daiteke. Landu daiteke asko, osea, aukerak ematen ditu, bai. Ja, gauzak mugitzen ikustean Moodle-en, ba, arraro egiten zaigu. Vale. Bueno, mila... Jero erakutsiko izkizu ez zeharik eta mota dauden, orduan jarri ditu batzu, ba, denbora lerroak, ikusi bikote mikote, galdetegiak, bai, Moodle-eko galdetegien antzekoak, baina ematen du aukera, galdera mota ezberdinak txertatzen, ez? Eta pixka bizualagoa dela. Ez dakit bat abestea solapatzen duen, baina, hemen asko daukera gehiago dut. Finalmente, betiko hori. Eta, bueno, adibideak eta tutorialak, benen mekusiko ditu hemen tutorialak daude HBOSP-ko web horrian, eta adibideak ere bai. Hor sartzen zehate, hori ikusiko dugu, eta bukaeran esaten dit, ba, bi galdera asmatu ditu. Ba. Oso hori da pixka da, orduan. Adibide batzu, bai, alde batetik, edukiak aurkezteko modua edo, ez? Ba, irudi galeria ba, sortu dezake. Kontakeri bada, baina askotan, pues, Moodle-en irudi bat jartzen dut, ostra, taula batin behar dut, ez dakizet, honek automatikoki egiten dut. Irudi galeria aukeratu, pum, ze forma nahi duzun eman esan, eta egiten dizu. Eta gero txertatzeko, ez dukuzo. Ba. Eta gero hemen ja, ariketa bat. Bueno, ba, denbora lehrua, guk beraiei aurkezteko, ikasle aurkezteko, eta beste aukera bat izan daiteke, ikasle beraiek denbora lurarro bat sortzea, eta guri entregan. Bale, hortako, Moodle-en ez dago aukera. Orduan, inbarko zen, HBOSP sortu, eta kodigo hori, emaitza bezala, Moodle-en zegatu. Oraindik hori da sortu dezakeen arazo, ez? Nahi badu beraiek ekoiztea, ba, bueno, erresa da, Ez dauka problema hondiri, baina, bueno, bai, atera behar dugu, eta berriro, bueltatu Moodle-en. Lugarri sistema eragilearen denbora lerroa, han sortu zen, pixka eta esmatu inut, gaurko pixka eta azteko, ba, denbora lerroa da, ikusten duzu horrean, zen gizon ikusten den, ba, nahiz sortu ziren bertxio ezberdinak, pasa gaitezke urrengora, ikusten duzenez, hori, batez ere bizualki, ba, aukerak ematen ditu, ez? Eta, beste bat. Bale. Beste aukera bat da, galdetegiak sortzen. Bueno, kasu honetan, kolumn izeneko aurkezpen badu, kolumnek hartzen ditu bere baitan beste guztiak. Hau da, HBOSP-en sortu daitezkeen beste zera mota guztiak, hemen daude. Zangatzen du, bale.
ba, adibidez hor betetzeko, ez utxuneak betetzeko, iparraldean, ostean, artiko, batzeko zen. Horrez baietzeko, bale, tardo, erakutsi emaitza, eta guztia polkatzen da noteta. Eta beti bezala, modelen bezala esan dezako guztia, hainbat aukera, zenbat aldiz errepikatu dezakete, saiakerak, bueno, aukerak dira, pila bat. Honetan, hori, eramateko, bale, horrakoak. Hemen ere bat testua arrastratzeko. Horrako harik eta pila bat, hori. Aurkitu txekia, abez da aukera bat ez. Nork esango hit? Bale, beste aukera bat. Eta hau datatu barri handetetik zintzuk ez da du Europa. Ba, interatzen dugu. Bueno, nako barik eta pila bat, hori? Eta ikusten duzue, ba, elkartu daitezke, eta ere hori eta kolun nago dago, baina gero bago dut beste aurkezen dut batzuk, ba, igual horri zorri pasatzen joatea, montatu dezakegu, gugun nahi du. Bueno, erakutsiko dituzu, eska nola sortzen den bat, eta nola egin natxe bospen ere, bai, burgorri. Bale, azkena izango den. Bale, bueno, hau da, bideo... Zagir kargatuko den, bideo interaktibo. Bai, badakizu ez sortu ziren... Enbat, plataforma hori ez dut lehitzen izena. Ba, hori, bideoan zehar, bideoa ikusten guazen ala, ateratzen dira gauza interaktibo bat. Bai, irakurtzeko edo galderak egiten dizkizute eta erantzuteko. Eta, bueno, ez du nobedade handirik aportatzen horien ondoan, baina bai dena elkarrekin eta Moodle-en eukitzaren, ez? Beste aukera bat. Horrekaren bideoa da. Bale, YouTube-etik argatu daitezke edo zuzenean... Zera, higo, bai. Zera, bueno, ez hori nik egitu nion, ikusi bideoa arretaz eta erantzun bat dugu. Eta bideoa aurrera doan nahi, horre esaten dugu ze minututik ze minutura agertu behar duen. Nola egiten da gorri bat, tipitak. Eta hori. Bideo interaktiboak ere sortu dituz. Hau da naukera, zila.